Bueno, arratsaldeon guztioi, Iker Casanova, hotzak etorri zaigu, hainbeste euri zaparradarekin eta eman diezaigun txalo zaparrada bero bat, berotzeko ongi etorri gisa. Bueno, utzi dazue, denboran bidaia bat egitera gonbidatzen, utzi dazue. Goazen, 10 bat urte aurrera, 2029ra. Irudika ezazue guztiok, 10 urte barru nolakoak izango zareten, eta nolakoa izango den gure herria. Nik 76 urte ditut. Aurten edo datorren urtean erretiratuko naiz. Gaur Donostian izan naiz, udazkeneko egun ederra dela aprobetxatuz. Beasainaino oinez joan naiz, oraindik banaiz hainbesterako gai, handik trenean eta itzuli ere berdin egin naiz. Beasainaino trenean eta handik Lazkaora oinez nator. Iritsi naiz Txintxurretara, Beasaingo azken etxea, honakoan eskuinera geratzen dena, eta jasan ezin bihurtzen ari den autoen klakson hotsa eta jendearen oihuak ezin egonez, autoetatik irten eta elkarrekin herrietan hasita baitaude gehienak. Ia egunero bezala, egundoko auto hilara sortu da Beasain eta Lazkaoren artean. Auto hilarak N bat errepidean hasi dira. Arrisku handiko gune izendatua dago hori dela eta Beasainerako sarrera. Handik, Zaldizurretako biribilgunean zehar, Senpereko biribilguneraino autoak geldituta daude, ez atzera eta ez aurrera. Hori saltsa antolatu dute, merkataritza gune erraldoi hori Lazkaoko sarreran eraiki dutenetik. Ni oinez nator eta gaitz erdi. Nik baino askoz denbora gehiago beharko dute Lazkaon sartzeko bizilagunek. Fraileta kalera iritsi naiz, hemen jada ez dago horrelako hilararik. Gutxi gara Lazkaoraino iristen garenak. Lazkaok neurri politiko herria izaten jarraitzen du, eta ez du auto hilaren arazorik erdigunean. Haiek herri sarreran geratu dira. Lazkao mendiko bidegurutzea, Keixaneko bidegurutzea eta Senperekoaren arteko buxadura da Lazkaotarrei herrira sartzea ez ezik, Goierriko trafikoa neurri gabe baldintzatzen ari den aspila. Zorioneko saltokia handia. Egin zuten ba. Fraileta kalean goran etorrela, oinezko pausoa gainbesterako ematen du eta hausnarrean ator. Hemen ziren, kale honetan, Ojalateria, Azkargortaren etxetresna elektrikoena, Otxo Atarren denda, Maritxurena, Jose Antonioren arategia, Agirreren jantzi denda, Bixenteren eta Maria Doloresen zapata denda, itxi ziren guztiak. Elosegi kalea zen 2019an, duela 10 urte, herriko kalerik onena merkataritzarako eta ostalaritzarako. Hemen zeuden Koboloi, Erlo, Orobione, Botika, Matxe, Herrikoa, Gerriko, Frutadenda, banketxeak eta kutxak, horiek hemen jarraitzen dute, bai. Horietan ez dago aldaketarik. Lehen laborala zena, orain Labobank bihurtu da. Laboralen eta kutxabanken fusioaz geroztik. Hori bai, espaloian gora inolako trabarik gabe noa. Oroitzen naiz, 2019an espaloi hauek jendez beteta izaten zirela, ostegun iluntzetik hasi eta igande iluntzera arte. Umezain zeuden gurasoak, musika eskolara zijoa zen bandako kideak, gazte kuadrilak, astea ikasten hiriburuetan eman eta asteburu pasa herrira etortzen ziren gazteak, orain ez dago tabernarik. Hemen zeuden taberna haiek merkataritzagunearen inguruan finkatu zituzten. Han pilatzen da orain jende guztia asteburuetan, herrian ez dago bizi arrastorik. Arropa dendak ere ez ziren gutxi Lazkaon duela 10 urte. Behar zenuen jantzi oro erosteko aukera ugari zenuen, estilo bateko naiz besteko janzkera izan. Beti aurkituko zenuen gustuko estalkiren bat Lazkaon, denda batean ez bazen bestean. Orain berriz, merkataritzagunera joan behar arroparik erosi nahi badut. Herriaren inguruko industrialdeetako batera. Zerbitzu establezimentuak ere baziren herrigunean,
aholkularitzak, autoeskolak, fisioterapia konsultak, edergintzakoak, ilapaindegiak, elikagai edo kirol planifikazio dendak, guztiak joan ziren kanpoaldeko industrialdeetara herria hutsik utziz. Iker, 10 urte barru horrelako herria irudikatzea astakeria handia iruditzen altzaizu? Eta aurretik esango dugu, Iker Barakaldoarra dela, gazte-gaztetatik lotu zitzaiola mugimendu abertzaleari eta hainbat erakundetan hartu duela parte, bere militantziaren ondorioz kartzela ere ezagutu duela, besteak beste 1888 makrosumanioa dela eta, analista politiko gisa prentsan eta irratian askotan aireratu duela bere iritzia eta liburu batzuk ere badituela idatziak. Gaur egun, EH Bilduko legebiltzarkidea da, eta joan den astean legebiltzarrean merkataritza ereduari buruzko saio monografikoan EH Bilduren jarrera defendatzea egokitu zitzaion. Monografiko horren ondorioz jakin dugu besteak beste, legebiltzarreko alderdiak ez datozela bat autonomia erkidegoko merkataritzak bizi duen krisia konpontzeko hartu beharreko neurrietan. Monografiko horretan hartutako ebazpenak ez direla betearazleak, baina badutela pisu politikoa. Zaldunbordaren aurkako ebazpena onartu dela, merkataritzagune handiei buruzko zergarik ez dela onartu, hori zen EH Bilduren proposamena, merkataritzara bideratutako dirusaila bikoizteko eskatu diotela Jaurlaritzari, eta denda tradizionalen eta historikoen figura sortzea ere bai, besteak beste, ezta? Bai, badabil, entzuten da? Bai. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko emandako berotasunagatik. Eta, azken boladan tokatu zait, erabaki dut pare bat aldiz mendik asteburu pasa egitea lagunekin, ezagutzen nuen herria, ezagutzen nuen toki hau kanpotik, eta eskartzen dizuet aukera parte hartzeko zuekin topaketa edo elkarrizketa honetan. Ez dagoen prestatuta aurkezpena, beraz, galdera zuzen bat egin dit, eta ez dut astirik prestatzeko behar bezala erantzuna, baina bai esan dezakegula alde batetik, ez dugula 10 urteko epean espero merkataritza txikia desagertzea, epe laburregia dela eta joera ikusita espero dugu aldatzen ez bada joera ere, hemendik 10 urtetara merkataritza txikia bizirik egotea, baina argi daukaguna da urtez urte, gainberan dagoela, eta ikusten dela, datuak hor daudela, eta ikusten dela gero eta gutxiago. Egongo dela 10 urteren buruan, baina segurazki gauzak ez badira aldatzen, egongo da gaur egun, baino askoz aulagoa. Ni ez dut arroa izan naiz, baina metafora edo konparazio bat egingo dut. Ez dakit ezagutzen duzuen Elon Musk, da, tipo, ez dakit nola deskribatu, famatua, enpresa ezberdinak bultzatu zituen eta bere azken negozioa da Tesla autoelektrikoen konpainia martxan jartzea. Beste enpresa batzuk saldu zituen eta egindako diruarekin Tesla martxan jarri zuen. Eta berak esaten zuen bere garaian, bere asmoa Tesla sortzerakoan ez zela munduko enpresarik handiena izan edo diru asko irabaztea, baizik eta kotxeen merkatua bultzatzea elektrifikaziorantz. Bere benetako helburua zela besteak mugiaraztea, ez? Eta nik esan dut arroa ez naizela izango, baina gure helburua EH Bildutik legealdia hasi zenetik ezen izan merkataritzaren kontura protagonismo irabaztea edo bozkak irabaztea, baizik eta eztabaida politiko eta soziala mugiaraztea eta gai honi dagokion zentralidadea emotea. Edo emotea baino aitortzea berez gai oso garrantzitsua delako eta poliki-poliki eta horregatik esaten du besteak beste pozik nagoela hemen egoteaz, ikusten ari gara nola herri ezberdinetatik merkataritzan egoran inguruan jakimina gero eta handiagoa dela, baita ere komunikabideetan eta baita ere beste alderdi politikoetan neurri batean gure ekimenek behartuta. Eta hori gure ustez pozik egoteko modukoa dela, alderdia, sigla eta bozkak baino garrantzitsuagoa politikan badelako gauzak mugitzea, gauzak aldatzea hobera alba da, ez? Eta kasu honetan, lortu dugu gure lehenengo helburua. Fokoa jarri dugu eta uste dugu hemendik aurrera eta batez ere egondako plenoaren ondoren merkataritza ez dela izango orain arte bezala 2., 3. edo 4. mailako gai bat. Merkataritzaren sektorea importantea da.
Eta esan dugu aitortu behar diogula daukan garrantzia, ez diogu eman garrantzia berez badauka aitortu egin behar diogu eta portatu behar gara edo aritu behar gara, proporzionalitate batetik, ez, garrantzi horrekin. Sektore garrantzitsua da ikuspuntu ekonomiko batetik. EAEn, gure erkidego autonomoan, enpleguaren 13–14% bueltan egongo da, hori asko da, 1.000 persona baino gehiago, 130.000 persona daude sektorean, ez soilik merkataritza txikian, eta baita ere merkataritza handian, baina langile moduan. Sektore importantea da, barne produktu gordinaren 11% sortzen da hor, eta berez, jarduera ekonomiko bezala oso importantea da. Industriak, gure ekonomiaren ardatza bada, eta eztabaida politikoan sekulako zentralia dauka, eta gure ustez merezimendu osoarekin, baina bakarrik honen bikoitza, datuak honen bikoitza dira, ez? Eta adibidez, nekazaritza asko zapalagoa da, eta gure ustez gehiago hitz egiten da askotan nekazaritza, abeltzantzaz, eta lehenengo sektoreaz, askotan, kexak eta agenda partikular eta berezi aukatelako, eta hor ere berezita da dagoen arreta politikoa, baina, amapiko aldiz txikiagoa da ekonomikoki eta enpleguari dagokienez, ez? Orduan uste dugu merkataritza askotan sartzen dugu zerbitzuen zaku horretan, eta nolabaiteko joera dago mespresatzeko, ez? Egia da, esaten nuen gure ekonomian ardatza industria dela eta ekonomia sortzen du balio erantzia eta normalean kalitatezko enpleguak eta bar, orduan beti industriari ematen digo zentralidade hori, baina merkataritza daukan balio ekonomiko eta pisu ekonomikotik haratago beste faktore batzuk ere kontutan hartzekoak dira. Lehenengoa esan dudana da, dimensio kuantitatiboa, baina maila kualitatiboan ere merkataritza sektore ekonomiko bat baino gehiago bada. Lehen irakurri dugun ipuin horretan, ikusten dugu eze punturaino, izen batzuk aipatu ditu, nik ez ditu ezagutzen, baina imaginatu hemengo denda errealak izango direla, eta segurazki zuei guztioi burutik pasazaizue, toki horietan eukindako esperientziaren bat, zure gaztaroren edo haurtzaroaren oroitzapen bat, azkenean gure paisaiaren partea direlako dendak, ez? Eta nik ez dut ipuin bat kontatuko, baina imaginatu orain ateratzen garenean egun kaskar honekin, ez da gauza bera izango da, jutea norabide batean, igual, bakarrik etxeak dauden zonaldera, edo beste norabide batean, igual ja ordu horretan dendak itxita egongo da, baina tabernak ere, nolabaiteko espazio sozial hori ardazten duten elementua direlako ere bai. Baina egunean zehar, dendak dauden tokietan, bizitza dago, mugimendua dago, orain sare sozial virtualen garaian gaude, baina den inguruan sare sozial errealak sortzen dira, hartu emanak, jendea ezagutzen da. Dendak ere importanteak dira, gertuko dendak eta merkataritza txikia importanteak dira, jende askorentzat, oinarrizkoak diren produktuak eskuratzeko bide bakarra direlako. Ni Barakaldokoa naiz eta egoera ez da etorkizun apokaliptiko horrena, baina pixka bat horti dijoa. Barakaldon, ezkerraldean, merkatalgune pilo bat jarri ziren, rekonbertsio industrialaren garaian, batzuk saldu zuten hori alternatiba moduan, eta ikusi duguna da, merkatalgune handien eskutik prekarietatea etorri dela, eta baita ere, neurri batean basamortu industriala baginen lantegi handiak itxi ondoren, eta orain basamortu merkataritza arloan ere bihurtzen ari gara, eta hainbat gauza desagertu dira, hainbat azpisektore desagertuta daude ezkerraldean. Eta bertakoak garen ontzat, oso ohikoa da, adibidez, zenide bat eraman behar izatea kotxez, garbi gailu bat erostera, edo zen gauza erostera, porque, kenduta oinarrizkoak diren produktuak, batzutan zaila da topatzea herrian bertan. Eta hitz egiten ari gara 1.000 biztanle daukan herri batetaz. Eta hor garbi gailu edo aspiradora bat erostea zaila da. Orduan, edadeko jendearentzat ezinbestekoa da inguruan egotea eskuragarri produktu batzuk lortzeko espazio bat, eta horiek ere badira dendak. Segurtasuna ematen digute, batez be hiri handietan, argia daudelako, bizitza dagoelako, promozio berrietan, etxe promozio berrietan, askotan ikusten dituzu, horma guztiak adreiuz tapatuta, eta esaten ze tristezia hemen pasatzea. Hemen junta etorri, esaten da, logela zonaldeak, zonas dormitorios, baina hor ez dago bizitza. Merkataritza eta tabernak ez badaude, ez dago bizitzarik. Eta horri ere eutsi behar diogu. Gainera, denda txikiek ematen digute aukera nolabaiteko
personalizatzeko gure konsumoera. Ni gogoratzen dut, gaztean nintzenean, esan dute ezkerraldekoa naizela, juten ginen Durangora, eta flipatzen genuen Durangoko jendeak forro polar gorri kantosoiek eramaten zituelako, eta guk oraindik ez genituen ezagutzen. Eta, zen bertako dendek ekarri zituzte lehenago forro polarrak, eta ezkerraldean baino lehenago hor bat zeudela. Eta oraindik ere, herri bakoitzak, Euskal Herrian badauka estilo bat, estilillo bat, segun dendek zer ekartzen duten, jendea horrelakoa eta alderantziz, ez? Jendea segun zer eskatzen duen, dendek hori ekartzen dute. Baina denda txikia desagertzen badira, uniformizaziorantz goaz. Ni gogoratzen dut ere txikitan ikusten genuela telebista ondino zuri beltzean, ez nahi zan zaharra, baina zuri beltzeko telebista ezagutu dut, eta Sobietar Batasunaren irudiak ematen zizkiguten, eta ana berdin jantxita, ez? Eta esaten zuten, komunismoak danak uniformea jarriko digu danoi. Danok berdin jantxiko gara komunismoa indarrean sartzen bada. Eta orain kuadriaekin mendira juten garenean, eta ikusten ditu todos los quechuas y demás, ez dugu, hostia, azkenean komunismoak lortu danak uniformatzea, por made in China, made in Vietnam, eta azkenean uniformatuta amaitu dugu. Baina hori ez da txarrena, ez da soilik nire kuadrian gertatzen, mundu osoan gertatzen da. Ateratzen zara Euskal Herritik beste edozein hiri handitara, eta ikusten dituzu dendak berbera. Kale nagusietan bakarrik alokaeren igoera dela eta bakarrik aurrelako frankiziak eta makrokatek ordaindu dezakete alokaera. Beraz, hiriak gero eta antzekoagoa dira, paisai urbanoa uniformizatzen ari da. Eta hori gure ustez galera kulturala ere bada, ez? Orduan esan dugu, bi faktorengatik oso importantea dela merkataritza, bereziki merkataritza txikia, dimensio kuantitatiboa eta kualitatiboagatik. Baina hirugarren faktore bat gehitu behar diogu, eta da gaizki dagoela. Eta beraz, normalean gizartean eta baita ere politikan, ondo dagoenari ez diogu gehiegi erreparatzen, ez? Hobe ez ikutzea inkluso, berez baldin badabil, baina sektore hau gaizki dago. Sektore importantea da kuantitatibo eta kualitatiboki, eta gainera gainberan dago. Eta gainberan dago faktore ezberdinengatik. Eta orain egingo dugu faktore horren pixka bat azalpena, eta faktore hori aurre egin ahal izateko martxan edo proposatu nahi ditugun politikak edo neurriak ere pixkat komentatzea, ez? Merkataritza txikia gaizki dago munduko toki guztietan. Nik gogoratzen dut PPkoek esaten zutenean la crisis se llama José Luis Rodríguez Zapatero. Joder, la crisis, hostia. Igual gauzak ez ditu oso ondo egin, baina krisia mundu mailan daukagu. Eta hemen ere ez dugu esango gobernu honen edo horreko gobernuaren errua dela, merkataritza txikia egotea dagoen moduan fenomeno mundiala delako, fenomeno orokorra delako. Ez da soilik hemen gertatzen. Eta neurri batean ere, fenomeno berrien agerpenari lotuta dago, eta neurri batean atzera ezina izango dira hainbat aldaketa. Merkataritza txikia ez da desagertuko, baina segurazki urrats bat atzera emango du faktore eta elemento berriak agertu direlako. Gure ustez, bi importantenak dira lehiakide berrien agerpena. Alde batetik, lehenengoa kronologikoki agertu zirenan merkatalgune handiak, eta gero beranduago agertu den merkataritza elektronikoa. Eta horiek, egia da, eragina izan dute. Prebio bat egin beharko genuke, esateko, eta hau da perogrullada bat, baina azken 10 urteotan eman den krisi ekonomikoa eta krisi ekonomikoak eragin duen pobretze orokorrak eta erosmen ahalmenaren galerak ere bere eragina dauka. Eta jendearen poltsikoan diru gehiago sartzen baduzu, segurazki konsumoa eta baita ere merkataritza txikia suspertuko da. Hori da, nolabait esateagatik, zero neurria, erosmen ahalmena berreskuratzea, ez da soilik ona merkataritza suspertuko zuelako, baizik eta justua eta zilegia delako, azken 10 urteotan kendu digutena berreskuratzen hastea, baina hori importantea da. Gero, merkatalgune handiak mundu mailan estabilizatu egin dira eta inkluso atzeranzko joeran sartu egin dira, baina egia da gurean ugalketa nahiko indiskriminatuta egon dela, eta guk ez dugu ukatzen, merkataritza formato hori existitu behar denik. Jendeak eskatzen du, hainbat momentutan importantea da, eukitza toki bat nun prezioa merkeagoa da, baina baita ere eskaintza asko zabalagoa da, superfiziagatik, tokia handiagoa delako. Hainbat sektoretan beharrezkoa dira ere espazio handiak, salgaiak jarri ahal izateko, volumen handiko salgaia direlako. Guk ez dugu ukatzen, existitu behar direnik, baina
ezin zaila ere alfombra gorria jarri eta ezin da ukatu ere efekto negatibo batzuk sortzen dituelako eta beraz merkatalgune handi horiek mugatu egin behar dela. Eta badakit hemen kezka existitzen dela, horrelako zentro baten implantazioa mai gainean dagoelako, gainera oso era berezi eta izkutu batean egin omen dute eta badakit pixkat itxaldia antolatzeko detonantea hori izan dela. Eta horregatik gaur hitz egingo dugu desente merkatalgune handiei buruz, baina gero pixkat aurrerago bueltatuko gara. Beste fenomeno bat, merkataritza txikia eragiten diona era negatiboatean da merkataritza elektronikoa. Eta hori ere, esan behar dugu, etorri dela eta etorri dela gelditzeko. Eta nik lagun bati esaten nion, lagun horrek dauzka bost seme alaba. Eta esaten du, ni merkataritza elektronikoarena ez dut oso argi ikusten, eta zango diot, imaginatu. Zure 3. semearen urtebetetxea da hemendik hilabete batera. Eta telefonoan jasotzen duzu abisu bat, inteligentzia artifizialak esaten du. Zure semearen urtebetetxea datorren hilabetean da. Aztertu ditugu bere gustuak eta bere sare sozialetan komentatutakoa eta hori, eta uste dugu baloi bat nahi duela. Euki nahi duzu baloi hori tolestuta opari moduan datorren astean 5 eurotan zuretzean, bai ala ez. Hori gertatuko da hemendik 5-10 urtetara. Gerta etekeia dagoeneko teknologia martxan dago. Orokortuko da. Orduan, egia da hori hor dagoela, merkatalgune handiei buruz esaten genuen ere, honetaz ere esan dezakegu, eskaintza zabalagoa bada mundu digital horretan, eta uste dut bidea ez dela horri bizkarra emotea, hori debekatzen saiatzea, edo, esaten den moduan, ponerle puertas al campo. Hori badator eta etorri da gelditzeko. Baina kasu honetan ere, onartu behar ez dena da, abantaila estra batzuk izatea. Eta lehia horretan, abantaila zilegiak ez diren abantailak eukitzea. Besteak beste, fiskalitate arloan gaur egun ematen direnak. Amazonek estatu espainolean banatuta dago 4 enpresetan. 4 enpresa horien fakturazioa 4.000 milioi, baino gehiagokoa da. Baina gero oso etekin txikiak aitortzen dituzte. Eta etekin txikiengatik ordaintzen dutena dira uste dut 4-5 milioi euro. Ez da normala. Ez da normala eta hemen merkatariak baldin bazaudete jakinko duzue zuen negozio volumenaren eta zuen etekinaren askoz kantitatea handia, askoz ehuneko handiagoa ordaindu behar duzuela zuek Amazon baino. Eta hori ez da logikoa eta ez da onargarria. Orduan, debekatu gabe ez dugu ere errestasunak emongo, hemen zergak ordaintzen ez dituen eta hemen aberastasuna sortzen ez duen sektore bati eta bai sustatuko dugu gurea propioa dena, bertako ekonomia sustatzen duena eta elikatzen duena ekonomia zirkularra eta gertutasun ekonomia, hau da, merkataritza txikia. 2 faktore aipatu ditugu, merkatalgune handiak, 3, erosmen ahalmenaren galera, merkatalgune handiak eta merkataritza elektronikoa. Baina esan behar dugu, egoeraren errua gobernuarena ez den arren guztiz, gobernuek egindako hainbat neurri kaltegarriak izan direlare. Bai Madrilgo gobernuak, bai hemengoak. Egin dituzten gauzak eta egin ez dituztenak. Egin dituzten gauza okerrak eta egin behar zituen sustapen politikak, egin behar zituztenak egin ez dituztelako. Gauza okerren artean, bururatzen zait, adibidez, Madrildik lehia azkea babesteko aitzakiarekin hartutako hainbat neurri. Adibidez, ordutegiak eta jai egunetan irekitzeko baimenak eta hortarako legeak eta dekretuak. Beste aldetik, merkealdien epeak desregularizatzea. Eta, klaro, txikientzat, merkealdiek logika bati erantzutzen zioten, denboraldia amaitzen zenean, estokari irtera emoteko egiten zen merkealdiat. Baina orain, urte osoan zehar, merkealdiak, eskaintzak, Black Friday eta bar, baldin badago, txikiek, margenak ezin dituzte aprobetxatu eta margen horiek behar dituzte. Orduan, lehia horretan ere kaltetuta daude, eta ordutegien kasuan, argi dago, txikiek berez badaukate irekitzeko aukera, jai egunetan, 200 metroko baino txikiagoak diren dendek, eta ez dute egiten. Esaten dugunean, ordutegien liberalizazioa edo jai egunetan irekitzeko baimen eman dutena hori da handiei begira. Eta hor zorienez Euskal Herrian sindikatuei esker ez da gauzatu naizta baimena eman da egon, ez? Barkatu. Esan behar dugu ere, Madrilen hartutako neurri horiek txarrak izateaz aparte berez,
badirela politikoki injustuak. Azken finean, eskuduntza merkataritzaren arloan autonomikoa da. Hemen arautu beharko genuke. Eta estatuak erabiltzen du estatutuan agertzen den salbuespen bat, lehia azkearen aitzakia, hor esaten du, eskuduntza autonomikoa dela, baina estatuak beti lehia azkearen izenean zirrikitua daukala eskua sartzeko. Eta estatua behin eta berriro aprobetxatzen ari da, batez be peperen garaian eta perspektiba liberalizatzaile horrekin gurea den eskuduntza bat inbaditzeko, eta horrek ere kalte egin digu. Eta esaten nuen, beste politika batzuk martxan jarri behar zirela, politikatik kalte egin zaiola merkataritza txikiari por acción eta baita ere por omisión, ez? Legealdi honetan sortu da Jaurlaritzan lehenengo aldiz merkataritza, baita ere turismo eta konsumo saila. Guk txalotu genuen, sail berri horren sorrera, pentsatzen genuelako beharrezkoa zela esparru honi, hasieran esaten nuen moduan, dagokion garrantzia aitortzea. Baina egia da, sail hau nahiko horren jaio zela. Helburua merkataritza sustatzea baino bazirudien bazela bere garaian, soeri esparru politiko bat emotea. Eta soeri eman zizkioten 3 konsejeria. Baina 3 trukoa zeukaten bere garaian esaten genuen lana eta justizianena eman ziotela, baina hor lanbide ez zegoela eta enplegu politikoak ez zeudela, inguru giroa eta lurralde antolaketa eman zioten, baina azpiegiturak ez horiek tapiari eman zizkioten. Eta soeri ere eman zioten merkataritza eta turismo, baina kasu honetan aurrekonturik gabe eman zioten. Sail honek dauzka 32 milioi euroko presupuestoa, horretatik erdia dedikatzen zaio merkataritzari. 16 milioi. Hasieran esan dut, barne produktu gordinaren 11% sortzen dela esparru horretan, enpleguaren 13%, eta hori suspertu nahi da 16 milioi zistrin horiekin. Evidentemente hori ez da nahikoa. Hori da nahikoa, nahiz eta gauzak ondo egin. Gauzak ondo egiten ez badira, ezinezkoa. Departamentu hau izan da desastre bat, legealdian zehar, eta ez dute lortu, era iraunkor batean, benetako sustapen politiko eraginkorrak aktibatzea. Adibide bat, merkataritza zuzendaria, hau da, goi-kargurik importantena zuzenean merkataritzan autoridade daukana, momentu honetan ez dauka dedikazio osoa, legala da, baina zoeko bozera maila da Santurtzin, eta partekatzen du merkataritzare ematen dion atentzioa, bere asuntuekin Santurtzin alderdi baten bozera maile moduan. Legala da, baina gure ustez ez da zilegia, ez da morala, sektorea dagoen egoeran, ardura garrantzitsua daukan pertsona dedikazio osoa ez eukitzea, baina gehiago esan dezakegu, aurreko hauteskunde municipaletan, sailburua, orain ja ez dago, Alfredo Retortillo zegoen, orain beste persona dago, sailburua zegoen kanpaina egiten, Barakaldoko zerrenda burua zelako, hau, Andrade, merkataritza zuzendaria kanpaina egiten ari zen, Santurtziko zerrenda burua zelako, turismo zuzendaria ere zegoen kanpaina egiten, Gasteizko hautagaia zelako, eta horrela, horrela mantendu nahi zuten departamentu bat berez aurrekontu gutxi daukana eta personal gutxi daukana, goi-kargu guztiak dedikatzen badira kanpainak egitera eta ez benetan soldata irabaztera denon ordezkari moduan, jai daukagu, ez? Orain ez dakigu aldatu da sailburua eta espero dugu behintzat jarrera aldetik beste planteamendu bat izatea, ez? Eta zer da proposatzen duguna? Labur bilduta. Guk uste dugu behintzat 6 arlotan urratsak eman behar direla. Lehenengo da aitortza. Eta aitortza ez da soilik txalo batzuk emotea bizkarrean merkatariei. Aitortza da, aitortza horrek dakartzan ondorioak ere azumitzea. Besteak beste, eta lehen aipatu den moduan, aurrekontu mailan ere dagokion garrantzia emotea edo behintzat emoten hastea. Baina lehenengo da aitortza. Eta baita ere, gizarteari ere, trasladatu behar zaio ere, ardura partekatuarena, ez? Askotan instituzioen joera da erantzukizuna hiritarrongan depositatzea eta kasu hontan ere tentaldi hori egon daiteke, baina hortan erori gabe ezin dugu ukatu azkenean dendak erabiltzen ditugunok edo ez ditugunok erabiltzen geu garela eta beraz gugandik ere hasten dela ardura hori, ez? Egia da instituzioek politika egokiak bultzatu behar dute, besteak beste kontzientziazio politikoak hiritarrok horren sektore honen garrantziaz jabetzeko, baina azkenean bakoitzak hartu behar ditu
hartu behar dituen erabakiak, eta beraz, lehenengo pausua da, denon kontzientzia, denon ardura partekatua, instituziona eta herritarrongan, eta gero, noski, kontzientzia horrekiko koherenta izango den portaera bat eduki, herritarron kasuan, lehenengo merkataritza txikia, eta instituzioen partetik ere, dagozkion baliabideak eta politikak aktibatzen. Bigarren neurria da, gure ustez, gobernantza eredua. Gobernantza da, politika batzuk kudeatzeko antolatzen diren egiturak eta harremanak antolatzea. Hori da gobernantza. Eta guk, lehen aipatu dut, ze desastre izan den departamendu hau, baina esan behar dugu ere, merkataritza elkarteak ahul daudela. Gizarte osoan, nagusitzen ari diren portaera individualistak eta asoziatzeko eta elkarrekin lan egiteko jarrerak ahultzen ari dira, eta hori ukaezina da, eta merkataritzan ere hori gertatzen ari da. Berez, asoziazionismoa ez dago egon behar zuen bezain indartsua, eta gure ustez lehenengo pieza izan behar du, hain zuzen ere hori, asoziazionismoa indartzea, neurria jartzea, elkarteak, merkatarien elkarteak indartsuagoak izatea, baliabideak emotea, eta baita ere, tresnak eta egiturak antolatzea, erakunde horiek, elkarte horiek, eragina izatea, bere ahotsa entzunda izateko, eta bere ekarpena, erabakiak hartzerakoan ere, eragina izateko, ez? Eta horri deitzen diogu gobernantza eredu berri bat. Indartu egin behar da departamendua, eta sortu behar dira organo partekatuak, politikoak, instituzioak eta baita ere merkatariak, eztabaida hau antolatzeko eta sinergiak bilatzeko. Porque esan dut lehen, elkarteak ahul daudela, baina ahulak egoteaz aparte, askotan oso banatuta daude. Daude bi elkarte nagusia, Euskaldendak alde batetik, Euskomer beste aldetik, daude hiriburuetan hiri plataformak deitzen direnak, badaude ere herrialdeka merkataritza ganbarak, baina askotan sukaldaritzari buruz esaten dena, bi pertsona daudenean sukaldatzen platerrean edo gatz gehiegi edo gatz gabe, ez? Askotan hori gertatzen da. Programa batzuk eta ideia batzuk egiten dira errepikakor batean, eta beste lehentasunezko planteamenduak edo programak ez dira martxan jartzen, ez? Orduan, gobernantza eredu partekatua zeinean asoziazionismoak dagokion garrantzia eta pisua eduki behar duen. Hirugarrena dira lehia desleialaren mugatzea, ez? Lehen aipatzen dituen, merkatalgune handiak, egon behar dute, baina egon behar dute abantaila estrarik izan gabe. Eta sortzen dituzten externalidadeak edo bere jarduerari lotuta dauden kalteek ere eduki behar dute ondorio bat. Zer esan nahi dugu? Espazioa munduan eta gurea bezalako herri txiki eta populazio densitate handikoa, espazioa da zerbait garestia. Hauek okupatzen dute espazioa. Gainera, hortarako, edo merkataritza eredu hori aurrera egoteko, behar dira kotxeak, behar dira azpiegiturak. Azpiegiturak denon artean ordaintzen ditugu, denon artean mantentzen ditugu. Edozein merkatalgune berri egiteko, behar da rotonda bat, errepide bat, gero mantenimendua, trafikoa bultzatzen da. Orain, suposatzen da, aldaketa klimatikoaren kontzientzia behingoz, gainditu dituela betiko ekologisten mugak eta gizarte osoa, eta baita ere, espazio politikoa hartzen ari dela horren garrantziaz, kotxearen erabilpenean oinarritutako merkataritza ereduak ere eduki behar du horregatik penalizazio bat. Horregatik proposatu ditugu bi gauza, alde batetik zerga, eta atzera bota digute, baina saietuko gara beste aldetik zerga bat ezartzen, Nafarroan badago, beste tokietan badago, da metro kuadro bakoitzeko kuota bat ordaintzea, edo zerga kantitate bat ordaintzea. Hemen EAen 800.000 metro kuadro daude merkatalgune handietan, beraz, 800.000 metro jarriko litzaio, 10-12 euro metro bakoitzeko, lortuko nituzke, 10-12-15 milioi euro, eta horiek oso ondo etorriko litzaizkiguke, beste politika batzuk bultzatzeko, besteak beste lehen aipatu duguna, aurrekontua merkataritzan igotzeko. Beste neurri importantea, eta hau nik uste merezi duela azalpen bat, bada merkatalgune handi gehiago jartzeko debekua hirien periferian. Badakizue zentro hauek behar dutela espazio oso handi bat, espazio hori berez soilik egon daitekela
hirietatik kanpo, bestela oso garestia izango zelako, eta duela gutxi legebiltzarrean ekainan lortu dugu lege bat aprobatzea debekatzen duela merkatalgune handi gehiago hirien periferian jartzea. Hau izan da borroka luzea eta gogorra, baina azkenean lortu dugu. Ez naz gehiegi luzatuko, porque ja bagoaz aurrera eta denbora dezente eramagu, baina 2015 arte, bazegoen lege bat, araudi bat, lurralde arloko plana, lurralde plan sektoriala, hori debekatzen zuena. 2015ean, Madrilgo Tribunal Supremoak bertan bera utzi zuen lurralde arloko plan hori, esaten zuelako, Bolkestein zuzentaragua, hau da, Europako zerbitzuen direktiba urratzen zuelako. Zergatik, debeku bat jartzen zuela merkatalgune handiei, merkatalgune edo merkataritza txikia babesteko aitzakiarekin. Eta tribunalen arabera horrek urratzen du lehia azkearen printzipioa. Beraz, tribunalak esan zuen, posible da mugatzea merkatalgune handiak, baina ez da posible erabiltzen ari zareten arrazoiak. Orduan, aila dejo. Zer gertatu zen, gobernuaren partetik azkar erantzun ordez eta berformulatu ordez lurralde arloko plan hori edo legedia onargarriak diren arrazoiak emoten berriro muga hori ezartzeko, utzi zuen denbora pasatzen, eta azkenean tarte horretan, Euskal Herrian batez ere Gipuzkoan dauden merkatalgune guztiek eskatu zuen beraien instalazioak zabaltzea. Hori batez be Garberaren aritik etorri zen, ze Garbera izan zuen gainera, gauza hau tribunaletara eraman zuen eta epaiketa irabazi zuena, baina gero sartu ziren Donostia aldean, Usurbilen eta inguru horretan Lasarten ere beste proiektu batzuk. Orduan, klaro, guk ikusten ari ginena zen, gobernua nahi zuela denbora pasatzen ustea, proiektu horiek aurrera eramateko, eta gero, igual etorkizunean, berriro, lege murriztatzaile bat jartzeko, baina dagoeneko ja, zulo horretatik, hainbeste proiektu pasa ondoren, ez? Eta horregatik, oposiziotik, lortu genuen oso aliantza berezi bat, Elkarrekin Podemos, PP eta Euskal Herria Bildu, eta aurkeztu genuen lege proposamen propio bat, denboraz aurreratzeko, eta gobernuaren jokaldi hori denbora pasa hori neutralizatzeko eta legea lehenbailen indarrean sartzeko. Eta hori lortu genuen ekainan, eta hortik aurrera ezin da jarri merkatalgune handi gehiagorik hirietatik kanpo. Egia da, lege hori aprobatzeko bezperan, Hondarribin alkateak aurkeztu zuela proiektu baten hasierako onarpena, eta gu legea egiten dugunean ezin dugu bertan bera utzi dagoeneko martxan dauden proiektuak, aprobatuta dauden proiektuak, horre sortzen ditu kalte batzuk, eta epaitegietara joko zuten proiektu horren sustatzaileak, eta orduan azken sedapenean edo legearen azkenengo disposizio batean planteatzen zen, legea indarrean sartu orduko hasierako onarpena zeuzkaten proiektuek, horiek aurrera jarraitu alzutela. Eta justu hasierako onarpen hori aprobatu zen bezperan eta legearen efektua saiesteko nahian, ez? PNV Hondarribin buru belarri tematuta dagoela Zaldunbordako makro outlet bat martxan jartzeko. Eta ja, naiz amaitzen, beste bi faktore importante edo hiru faktore importante aipatu nahiko nituzke, lehenengo sustapena. Porque, claro, pizkat orain arte negatiboa izan da, eta beti gaizki egin diren gauzak, edo gaizki egiten diren gauzak neutralizatzeko, ez? Baina importantea da sustapen politiko eraginkorrak egotea. Importantea da ondo antolatzea, importantea da kompetentzia desleialari muga jartzea, baina importantea da ere merkataritza dauzkan arazoi aurre egiteko tresna eraginkorrak martxan jartzea. Hor, egia da, tresna batzuk existitzen direla eta batzuk indarrean daude eta eraginkorra dira, baina biderkatu egin behar dira beraien efektuak. Eta egin behar da, batez be, etengabeko elkarlanetik, elkartekin eta merkatariekin. Adibide asko daude, zuk aipatu zuen denda historiko eta tradizionalen irudia sortzea, bultzadatxo bat emoteko denbora luze batez, negozio bat irekita mantendu duen jendearentzat momentu batean zailtasun bat eduki dezakenean, edo jubilatzen denean eta ez daukanean nori pasa negozio hori, denda horientzako babes figura berezi hori sortuta, lehentasunezko neurri batzuk aplikatuko zaizkie.
Transmisioa ez da soilik denda historikoen arazo bat, askotan jendea jubilatzen da, negozioa badabil, baina ez dute topatzen familian edo inguruan persona bat, orduan transmisio sistemak ere hobetu egin behar dira. Digitalizazioa importantea da, digitalizazioa bai denda fisikoaren digitalizazioa, baina baita ere, merkataritza elektronikoaren bidez denda txikien produktuak saldu ahal izateko programa eta proiektuak egitea. Importantea da, saretzea, merkataritza txikiak eta Euskal Herriko ekoizleak saretzea, bertako produktuei ere lehentasunezko irtera bat emateko denda txikien bidez. Hori guztia eta askoz gehiago egin behar da. Egin behar da, gobernantza eredu partekatu eta eraginkor baten bidez, eta egin behar da baliabide ekonomiko nahikoekin. Eta aipatu nahi nuen amaierako lan eskubideen defentsa ere. Uste du merkataritza txikian normalean, baina ez beti, baina normalean lan baldintzak ez dira hain prekarioak merkataritza handian bezala. Besteak beste merkataritza handian, merkatalgune handien lan hitzarmena daukatelako, eta hori estatu mailan sinatutakoa da, eta aldiz merkataritza txikiaren lan hitzarmenak nahiko gora beratsua da gaia, baina saiatzen dira hemen herrialdekoak izaten eta hor lan baldintzak hobeak dira. Errespetatu egin behar da ere, kasu honetan merkataritza txikia baino, merkatalgune handien langileen konziliaziorako eta atzenaldirako eskubideak eta hortarako importanteak dira jai egunetan ez irekitzeko dinamikak, hori sindikatuek bereziki ondo bultzatu dute eta orain arte lortu dute. Eta duindu egin behar da sektore orokorrean, ezin dugu ahaztu sektore oso feminizatua dela, eta hor dago soldata arrakala famatua, besteak beste, emakumeak daudelako gutxiago kobratzen diren lanpostuetan, edo agian beste era batean esan da, normalean emakumeek garatu dituzten lanpostuak errekonozimendu salarial gutxiago izan dutelako historikoki, baina kontua da, gizonezkoak gehiago daudenez industrian eta hor soldatak handiagoak direnez eta emakumeak gehiago daudela zerbitzuetan eta presentzia oso handiarekin merkataritzan, hor ikusten dugu nola generoen arteko desberdintasun ekonomikoak areagotuko dira sektore hau ez bada duintzen eta ez bada dignifikatzen ikuspuntu ekonomiko batetik. Eta amaitzeko, ni beti erabiltzen dut metafora bat, merkataritza txikiari eman behar zaion garrantziaz. Eta lehen aipatu dut pasadaz, baina orain bueltatuko naz, da nekazariena, ez? Nekazaritza guztiok onartzen dugu jarduera ekonomiko baino gehiago dela. Nekazariek ez dute soilik ekoizten ezinbestekoak diren gauza batzuk, ez da makala egiten dutena, ez? Bizitza mantentzeko ezinbestekoak diren produktuak sortzen dituzte, baina hortik haratago ere badira espazioaren antolatzaileak, hirien arteko utxuneak ez izateko, bizitza egoteko, paisaia antolatua egoteko, mendiak zainduak egoteko, ardura soziala edo ekonomiatik haratago daukana, lehenengo sektorea jendeak egiten duena, ez? Nire ustez, merkatariek antzeko gauza bat egiten dute, hiriaren paisaia antolatzen dute, hiriari bizia ematen diote, eta lortzen dute, kaleak ez izatea soilik pasatzeko toki batzuk, baizik eta bizitzeko toki batzuk, ez? Horregatik pentsatzen dugu, lortu behar dugula, hori aitortzea eta aitorpen horren ondorioz, politikak eta konpromisoak ere etortzea eta horretan gaude. Eskerrik asko. Zuri eskerrik asko. Ker. Galderarik badu inork egiteko, zerbaiten argibiderik eskatu nahi baldin badiozu Ikerri, oantxe daukazu aukera. Gustora eramango dizuet mikrofonoa. Nik kontutxo bat, pila gustatu zait azalpena, baino ni utxun txiki bat somatu dut, ez? Merkataritza txikiaren artean antolakuntzarena aipatu duzu momentu baten ahul dagoela, ez dakit zer, kontsumitzaien artean ere antolakuntza ere ez dakit badagoen, baino gero ez da gehiago dago, hemen behintzat Gipuzkoan fenomen hori ematen ari da, kontsumo taldeak eta loko gauzak gero ez da hundigoak dira, Nafarroan ere badaude nahiko potenteak.
Nahi horrek eskatzen hau, sentido positiboan, maila batean, bueno, kezkatu sentido negatiboan, baina nik uste positiboa dela, Baina, irudintzaitena da horrek eragina dula, baina eragina bereziki eragina dula merkata txikiaren gan, eta esantzu negatiboan. Orduan, iruditzen zaitena da, hor, egin beharreko guzti horietan, kontsumitzaile eta merkata txikin arteko elkarlan bat nola sustatu edo nola landu hobeto eztabaidatu beharko genukela edo hobeto ikusi beharko genukela, ez? Nik hemen oso garbi ikusten dut, sektore batzuetan behintzet, gero ezta kontsumo taldeak gehiago daude, eta nik ikusten dutena da, sufritzen dutenak direla. Gertu dauden merkataritza txikiak, handiak baino. Arrazoi nire ustez nahiko sinpleak dira. Elkartzen diran pertsona horien perfileak normalen izaten dira, erostera jungo liekenak merkatu, denda txikietara, eta ez merkatu, denda hundietara, ez? Orduan, jende hori elkartzen baldin bada, normalen eragina negatiboa dauka denda txikiarengan. Hoi da, ez? Hutsune hori ikusten dut, irutze zait kontsumitzaileek eta dendarien arteko elkarlan bat egon bardula, ez? Eta elkartzen baldin bagea kontsumitzeko modu zentzudun batean, oazen egitea, baina oazen bultatzea komertzu txikia, ez? Eta komertzu txikia bera ere antolatzen baldin bada, antolatu behar da, baina eskaintzeko zerbait herritarri edo kontsumitzaileari, ez? Hutsune hori, iruditzen zait, sakondu inbarko genukela. Bai, neurri batean ados, eta, bueno, gauza asko aipatu gabe utzi ditut, pentsatzen nuen labur izango nintzela, baina konturatu naz, luzatu naizela dezente, eta ala eta ustez ere gauza asko gelitu dira esan gabe, ez? Ba, interesgarria da planteatzen duzuna, eta ez da erraza gaia, ez da erraza, porque hor dago paradoja bat, zuk aipatu duzuna, ez? Kontzientzia, konsumoa egiterakoan, kontzientzia handia daukan jendeak, nahi gabe, igual, kalte egiten ari zaio, dinamika horretatik, merkataritza txikiari, ez? Eta hor importantea da, zuk aipatu duzuna, elkarlana eta printzipioz osagarriak izan behar dien bi filosofien arteko topaketa espazio bat bilatzea, ez? Baina importantena da, garatzen dugun edo erakusten dugun kontzientzia, konsumo kontzientzia horrelako taldeak sortzerakoan, trasladatzea ere, merkataritza txikiaren aldeko jarrera iraunkor eta eraginkor batean, ez? Igual, merkataritza txikiari kentzen diozunean, konsumo talde hoien bidez, bueltatzen badiozu, gero, beste forma batzuetatik, konpensatuta gelditzen da, ez? Baina edozen kasutan, uste dugu filosofiaren adostasun bat hor egon da, konfluentzia bat egon behar duela, eta importantea dela, guztio konstientak izatea, gure konsumo erabakiek ondorioak dituztela, ez? Eta segun ze konsumo mota egiten dugun, horrelako produkzio ereduak defendatzen ari garen, inkonstienteak izan dare. Eta egia da, gure gizartean, badagoela sektore zabal bat, ezin duela erabaki, adibidez, presio espazioan, ez? Ezin du erabaki, justu da bielako, ez da heltzen, orduan jende horri ezin zaio ezer exigitu bizirauteko aleginak egitea baino, ez? Baina egia da ere, gizartearen sektore oso zabalek daukatela erabakitzeko gaitasun hori, ez? Eta lortu behar duguna da, konsumo talde horiek sortzera eramaten duen kontzientzia, hau da, konsumoaren garrantzi politikoaren kontzientzia ere, trasladatzea merkataritza txikiaren konpromiso aktibo batera, ez? Eta, bueno, hor egon behar da, baina egia da, guri ere merkatariek batzutan bakeja hori planteatzen digute, ez? Ni harakina baldin banaiz, baina jendeak erosten badu haragia konsumo talde batean, edo baserritar baten bidez, barazkiak eta ni frutaena baldin badaukat, kontrasan hori existitzen da, bai. Bueno, atzaldeon, hain txusen ere lotuta berak esan duenarekin, nik uste dut gakoa dagoela lehen aipatu duzun sarean. Askotan produzitzaileak, baserritarrak behartuta sentitu dira zuzenean saltzera, beraiek
elikatu duten horrekin, arazoak dituztelako saltzerakoan. Hau da, ni merkatarien naiz, eta zuk produzitutako hori merkatarieri saltzeko arazoak alin badituzu, normala da askotan zuzeneko salmenta hortara jotzea, ezta? Nik uste dut gakoa sarean dagoela eta hain zuzen ere hori dala antolatu behar dena. Produzitzaileak produzitzen duen hori saltzeko arazorik ez baldin badu, zerona merkataria izango da bitartekari konsumitzaile eta produzitu duen horren artekoa, ezta? Nik uste dut hortan saiatu barriala, baina egie da, baserritarrak arazoak dituztela egiten duten hori saltzeko. Ez dutelako merkataririk aurkitzen erosiko dienik, eta hori arazoa da, eta hori arazo nagusi bada. Horren arazoa bati bat, nik ikusten da, nik frutaren daukat, eta nahi pasarentzat, baserritarrak etortzen dira eskaintza, beraien produktua nik nire dendan saltzeko, eta nik beraiek faktura bat edo eskaintzen ez badidate, nik ezin dut produktu hori saldu. Lehenengo sanidadekoak etortzen direlako, eta eskatzen dizkigute produktuen fakturak segimendu bat diteko produktu horien sanidade trazabilidadea eta orduan ezin dugu produktu hori saldu. Beraiek saldu daiteke azoketan, konsumo taldetan, baina guk dendetan ezin dugu saldu. Hori da, zure galderai erantzun. Zigilu sanitariorik ez duen basanitaria dago, zein ikitzen, ez dakite. Izan erik akaso, badago. Aragian gutxiago gertatzen dugu betik hiltegitik pasatzen dugulako, ez da? Orduan, hor zaiak bada. Barazkietan da, gertatzen baldin bada, hori ere arautu beharko genuke orduan. Zigillorik gara. Eta nintzen dan, simoan, kodigo de barras, arrantza bakoitzen, ezin ditugu saldu. Horra hau... Haupa Iker. Askotan libre kompetentziaren mundu honetan justifikatzen ditu gauzak demandaren arabera, ez? Baina gezurra handi bat ere bada, hau da, nik kirola azpiegitura gisa soilik futbol zelaia egiten maizkiat, danak futbolarik ateako dituk, ez? Eta merkataritzaren kontu honetan ere, halako zerbait ere badago, ez? Nik ez dakit hemendikan 10 urtea seguna merkataritza txikia ez duk desagertuko, baina ja auzo askotan ja desagertu da. Eta nik uste dut gogorrago jo beharra dagoela superfizie handien zea hortan, azkenean da, nola esaten da, nahi duzun herria, ez? Osea, perspektiba de país, ez? Hor gertatzen ari dena da, gero esan dek, ez, merkataritza elektronikoarekin eta, kompetentzia desleal nabarmena, baina merkataritza handien kasuan ere gertatzen ari da, eta azkenean hori permititzen ari da, eta horrekin bukatu beharra dago. Bukatu beharra dago bestela herria desagertzen direlako, ez. Orduan nik uste dut hor, askoz gogorragoa izan beharra dagoela, eta da galdera bat, hor daude danak sartuta, judizializatuta daude, azkeneko Gipuzkoako proiektu guzti horiek. Kasualidadez, epaiketak proiektu horiek egin dituztenak galtzen balin badituzte, aukera galtzen dute, berriro proiektua egin behar izateak aukera galduarazten die metro horiek okupatzeko, bai ala ez. Esan ediak, ulertzaidak ez?
Eta segun ze fasetan dauden, ez? Juridikoki udalak eman badu hasierako onarpena proiektuari, legearen filtroa pasa dezakete. Hori eman ondoren epaitegietara joan badira eta nulotzat jotzen bada onarpen hori, legetik kanpo gelditzen dira ere. Baina, jakin behar dugu proiektu nola dauden gauzak. Eta ados nago gogorragoak izan behar dugula, baina, neurri batean ere, pragmatikoak izan behar dugu, muga pilo bat dauzkagulako guk legeak egiterakoan. Pentsa dezakegu legebiltzar batean egin daitekeen nahi ditugun legeak eta nahikoa dela gehiengoa izatea hori aurrera eramateko, baina gu muga pilo bat ditugu. Batez be, Europako legediak hor dagoelako eta hori betetzen da edo legez kanpo gelditzen da zure legea. Gertatu zen moduan lurralde arloko planarekin. Orduan guk ere legalki eta ezin ditugu ere orain itxi merkatalgune handiak dekretuz. Merkatalgune handiak izteko bide bakarra da bezero sustutzea. Hau da, errentagarriak ez izatea eta ekonomikoki porrotera eramatea. Hori ere egin dezakegu eta bultzatu dezakegu. Eta neurri handi batean kontutan hartuta gure ustez gehiegi daudela, ez litzateke gaizki egongo, hoietako batzuk iztea. Ez hori termino horietan, baina legalki ezin da mugatu, irekita dagoena ezin da itzi, bere momentuan legea betetzen zuelako eta hori errespetatu egin behar da. Gainera, merkatalgune handien jabegoa, nik uste dut, kaso guztietan atzerritarra da. Merkatalgune horren atzean dagoen enpresa jabea, da, enpresa inmobiliario bat, frantsesa, suitzarra, espainola, baina Euskal Herrian dauden, lehen aipatu ditut 800.000 metro kuadratuak, daudela superficie, 10-15 superficie handiak, porque batzutan nazten dira gauzak, ez da gauza bera Mercadona, eta eragina badu, edo Garbera. Ezberdina da. Ni Garbera moduko superfizietaz hitz egiten nahi, dira 10-15, eta guztiak dira kanpoko kapitalaren inbertsioak, ez? Orduan badaude arrazoi asko, hoien kontra egoteko eta hoietan kontsumoa ez bultzatzeko. Hori da, pizkat, lehen komentatzen genuen, kontzientzia kontua da. Nik ez dut esaten boikot argia egin behar dela, baina uste dut gure bizi moduan saiatuko beharko inatekela txertatzen beste konsumo pautak. Igual batzuk ja dagoeneko txertatuta dauzkate eta zorrotza dira horrekin nik ezautzen du jende asko, ez duela zapaltzen horrelako zentrorik, ni noizean behin banoa, ez daukatolako, baina ahalik eta gutxien, eta joera esan behar du, ahalik eta gutxiago jutea horrelako zentrotara, eta ahalik eta gehien konsumitzea inguruetan, eta hori da biderik eraginkorrena, merkatalgune handiak desagertzeko, edo bentsat mugatzeko, ez? Inork galderarik badu. Bueno, bestela gogoraraziko dugu pixka bat Ikerrek zer esan dizkigun hemen. Lehendabizi sarrera moduan aipatu digu, EH Bilduren benetako helburua eztabaida mugiaraztea izan dela, ez dela botoak irabaztea izan. Politikaren eginkizuna badelako gauzak aldatzea ere, onera gauzak aldatzea alegia, ezta? Eta kokatu digu arazoa, kuantitatiboki eta kualitatiboki ze garrantzia daukan merkataritzak, 11% barne produktu gordinaren 11% omen da zera, merkataritza gaur egun sortzen duena, eta nekazaritza berriz askoz gutxiago izanik, arreta gehiago jartzen zaiola, eta horri ere erreparatzea eskatzen du, edo iruditzen zaio komenigarria litzatekela. Kualitatiboki berriz, dendak gure paisaiako parte direla, ez dela hasierako ipuinean planteatu nahi izan dugun bezain apokaliptikoa etorkizuna, baina hortik doala, gerta daitekeen zerbait dela. Bestalde, dendak desagertzen badira, uniformizaziorantz joko dugula, ere esan du, ezta?
Eta hirugarren zera bat aipatu du, faktore bat zergatik lagundu behar da merkataritza, gaizki dagoelako. Hoi da, garrantzitsuenetako bat behar bada. Ondoren faktoreak aipatu ditu, ze faktorek duten eragina gaurko egoeran, batetik lehiakide berriak sortu izana, lehendabizi merkataritza gune handiak, gero merkataritza elektronikoa, erosteko ahalmena murriztu izana ere eragin kaltegarri bat dela esan du, hori handitu ezkero seguro erosketak eta merkataritzako sarrerak eta ere handituko liratekeela. Esan du merkataritza handiak existitu bai, egin behar luketela edo, baina alfonbra gorririk ez geniekela jarri behar. Beraiei zerarik erraztasun handiegirik ez geniekela eman behar. Merkataritza elektronikoan berriz, zergan ikuspegitik eta abantaila handiak dituztela, hori ere gogorarazi digu. Laguntzak jaso dituztela, ordutegien liberalizazioak batez ere merkataritza gune handiei eta laguntzen diela, merkataritza txikiari ez diola laguntzen. Lehia askeak izeneko bat berez, ez, barkatu hau zen, berez badituela zerak autonomia erkidegoak edo autonomia erkidegoko gobernuak badituela eskumenak merkataritza arautzeko, baina estatuak guztien gainetik dagoen lege bat, lehia askearena dagoela eta horrekin talka egiten dutela askotan lege eta arauek eta orduan bidea mugatu egiten zaizkiola. Eta azkenik proposamen batzuk bota dizkigu, eta proposamenak 6 izan dira, lehendabizikoa aitortza, bigarrena gobernantza, zer den, arazoak eta gaiak kudeatzeko politikak egitea, asoziazionismoa indartzea derrigorrezko iruditzen zaio, oso garrantzitsu iruditzen zaio, Lazkaoko dendariek eta badute zer esanik horren gainean, oso sakabanatuta dagoela sektorea ere esan diguzu. Bestalde, desleiala mugatu egin behar dela, hirugarren zera bezala, irtenbide moduan, laugarrena sustapena, aipatu du, bosgarrena lan eskubideak, jai egunetan ez irekitzeko dinamikak, sindikatuei esker lortu dela, soldata arrakalaren arazoa hor dagoela, gizon eta emakumeen artekoa, eta hori ere zaindu beharrekoa dela, eta bukatu du nekazarien metaforarekin. Nekazariak jarduera ekonomikoaz gain, ulertzen dugula, guztiok ulertzen dugula espazioaren antolatzailere badirela, herrien arteko hutsuneak betetzen dituztela, paisaia nolabait antolatzen dutela eta abar. Eta esan digu, berak merkatariak horrela ikusten dituela, hiriko paisaia antolatzen dutenak direla. Pasatu beharko idazu ezken. Txalo gero batekin bukatuko dugutela. Eskerrik asko denoi etortzeagatik eta hurrengora arte. Zelako eskema hona egin zuen. Hori eskerra. Bai.